erakusketa aretua bera, erakusketa egiteko modua artearen alde garrantzitsu bat bihurtu da. Hau da, askotan, lehen artistak egiten lana eta zu konpondu zela jartzen duzun, instalazio hori, gauza gehienak instalazio bihurtzen die. Orduan, horretan dago beste hizkuntz bat, beste ez objektuan beran, horrek zabaldu bezala egiten da, eta asko erabiltzen da hitza da, esperientzia bat bihurtzen da. Eta ez barra egiten du, baina gero gola botatzen zuen ironiaz, baina hola da. Esperientzia bihurtzen da. Orduan, askotan gehiago da, lan asko ez die fizikoan ikusten duzuena, ez da garrantzitsua kontzeptua, arte kontzeptualak, eta arte sortzen duzuna ambiente horretan ero datza lan gehiena objektuan bera baina.